Ondo doi egune, jente piloa turbildu da, ikusten zuen moruen, eta bueno, momentuz 50 pertsona inguruk bozkatu dabie, eta bueno, momentuz oso positibu, ikusiko dabe zelan bukatzen den egune, baina parte hartzie ona da, eta jente herritar asko dabiz parte hartzen galdeket. Bozkaketa hasi da 11:00 eta jentiek aukera aukiko dau gaur botetako 7 arte. Txitxiburdutzi egune izendanez, bebai antolatu du txitxiburdutzixe eta jentiei zagardoa eta banatu du apur bat jaigiroan ospatzeko bebai konsulta. Ondino aztelera martitzen eta azkenien bebai jentiek bozkatzeko aukera aukiko dau eta gero engo dana da emaitza jaso eta konsejo asesoriek emaitzak aztertuko dauz eta gero plazaratuko die emaitzak.